Uriarte Anderea, Lonceren kontra zaudetela diozue, gaur ere hori diozu, baina Jaurlaritza Hezkuntza Saila Lonce aplikatzen ari da. Aurten, orain, gure ikastetxeetan Lonce sartuta dago, aplikatzen ari zarete. Sekretupean daramatzazue aplikazio hori kasu askotan. Zer gertatzen da ingurunerekin? Zer erlijioarekin? Zer hirugarren mailako frogekin? Zeintzuk irizpide erabili dira ikastetxeak aukeratzeko? Derrigortuta daude ikastetxeak froga pasatzen? Borondatezkoa da? Nork diseinatuko ditu frogak? Nork zuzendu? Zein helburu konkretu dauka? Ez duzu zehaztu. Heziberri aipatu duzu, eta zer den adierazi duzu Heziberri plana, eta hori ezagutzen dugu. Baina adibide batzuk ipiniko ditut baita ere, aipatu dituzu zikloen eta zikloen banaketa, esan ez nolabait ikastetxeen autonomia, ikastetxeen erabakien gain gelditzen dela. Hori ez da egia, paperean autonomia aipatzea oso ondo dago, baina Lonzek bi ziklo esartzen ditu lehen hezkuntzan, orain arte hiru egon dira. Bueno, ez ditu zikloak, baina bai esartzen du hirugarren mailako froga eta seigarren mailako froga. Zer egiten ari da gure ikastetxeetan? Azken batean bideratu bi zikloietara, lehenengo maila bigarrena eta hirugarrena eta laugarrena, bosgarrena eta seigarrena. Kasualitatea, Lonzek esartzen dituen frogen araberako antolaketa. Eta horretaz ari gara hitz egiten. Eta horregatik esan dugu eta esan dut, Madrilen ondo dagoela beste erkidegoko kideekin altxatzea eta BERT ministroari planto egitea, baina ez duena logikarik eta itxurakeri badena da gero ona etortzea eta Lonce aplikatzea. Euskal Herria Bildutik guk ere bi mezu helarazi nahi ditugu. Bat, hirugarren mailako azterketa horren kontra gaude. Kontra gaude Lonceren aplikazioaren ondorioa delako, inposaketa delako, eta kontra gaude erabat antipedagogikoa delako. Bi, bat egingo dugu, nola ez, babestuko dugu hezkuntza komunitatea. Bereziki babestuko ditugu azterketa honen aurrean desobediente izatea erabakitzen dutenak. Hirugarren mailan seme-alabak dituzten familiak alegia. Animatzen ditugu gainera bide hori har dezaten, froga ez egitea eta Lonceri planto egitea. Eta hau ez da gauzak muturrera eramatea, agian hori egongo da pentsatzen une honetan sailburu anderea. Ez da ere Euskal Herria Bilduk bakarrik proposatzen duen neurria, ez. Zuk esan duzun bezala, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroko plataformak eta eragileak behin eta berriro eskatu dizute hori egiteko, eta bide hori egiteko prest daude asko eta asko. Atzo bertan, eta ez bakarrik plataformak, atzo bertan guraso elkarteak EIGE eta zuzendarien elkarteak bi eta sarean adierazi zuten aztertzen ari direla aukera hori. Katalunian abian dago, eta CEAPak, Estatu mailan, Confederación de Padres y Madres de Alumnos y Alumnas de la Escuela Pública, proposamen berdina egin du eta horrela ezagutu genuen atzo bertan komunikabidetan. Zuri, sailburu anderea, hezkuntza sailari bide hau har dezazun eskatzen dizugu. Azterketa hau ez egiteak ez du inolako ondorio ez akademiko ez administratiborik, zuk ere esan duzu. Beraz, familiak erabaki hori hartuko balute, ez luke inoren gaineko inongo ondoriorik izango. Ikasleak eta profesionalak babestuta daude. Beraz, berresten dugu, hirugarren mailako ebaluazio diagnostiko pilotaje horretan, hau da, Lonceren aplikazio horretan parte ez hartzeko deiarekin bat gatozela. Beti esan dugun bezala, gure hezkuntzaren alde eta inposaketei aurre egiteko autua hartzen duten orok gure ondoan, edo Euskal Herria Bildu ondoan eta bidelagun izango du. Eta hezkuntza sailburua ondoan izango dute
familioiek erabaki hori hartzen baldin badute. Eskerrik asko, Arrondo Anderea. Jaurlaritzaren ordezkaria, Uriarte Anderea, zurea da hitza.